Auskalo taldeak irabazi du, eta txista izan da baserritarraren behian. Orduan, txalo bero bat. Koño, Carmele. Koño. Emakume da, orduan koño bat. Bueno, hasiko da. Baserritar bat bide bazterrean zegoen, bere kamioneta gainean behi bat zuela. Azokara zijoan bere behiek onena saltzera, baina kamioneta matxuratu eta bide bazterrean zegoen. Ordu batzuen ondoren, Mercedes batekin gazte bat agertu zitzaion. Aizu, zer gertatzen zaizu, baserritar? Laguntzari behar duzu? Galditu zion tente potente, Mercedes batekin. Hementxe, azokara niendoan behi ezaltzera, baina kamioneta matxuratu da eta hementxe nago. Ni patraz, ni parante, hementxe. Nahi bat duzu behieko txeri lotu eta eramango dugu, erdi barrez. Bueno, baserritarra betzatzen ere eta, bale. Idea hori ez da txarra, Kotxeko bola baduzula ikusten du, beraz, lotu hortxe. Hortu hortxe behi eta guazen, baserritarra izan dio. Eta gaztea, garrituza zegoen. Baina, bueno, txantza zela, baina, bueno, jarraian esan zion. Nire kotxea, abiadura handi hartzen du, Zul lasa, nire begia ere bai, oso azkarra da. Kotxea matxan jarri eta gaztea retrovisoretik begiratzen dio behiari noizean behin. Eta behia, eta matxan jarri, bigarrena, hirugarrena, eta matxan jarri. Eta gaztea azkartzen azten da eta aldamenean baserritarrak laiz ezi joan. Josu, ze trasto daukazu, ze volante, ze retrovisor, ze elegantzia. Azko ez dezu, hori, bai, azko ez dezu. Horreindik ordaitzen ari nahi, balegoa. Eta ja, guztiko duzu pezen nahi gaztea. Eta bosgarren martxa zartzean eta behia, momentu horretan, atera solek ez zuen. Eta gaztea baserritar zazion. Aizu, baka hor baina zure behia niri atera du, Bai, zera, abiadira honekin? 1,5 kilometro duko zijoazen, Zein atera du mila? Eskuinera edo ezkerrakoa? Ezkerrera, orduan, uti pasatzen mote, azoazkatzen nahi zaizu eta.